Puntu-puntuan zer ikusi dugu 22 eta 21 irabazi dio Joanes Bakaikoak Javi Zabalari lekun berrin lauterdiko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako amultzoko bigarren norgehiagokan gogora ezagun batetik Bakaikoak joan den astean Artolari irabazi ziola meritu handiko garaipena eta irabazi dituen finale inongo prestigiorik kendu gabe behar bada Aimar Olaizolari lauterdiko San Fermin torneo hartan behasainen irabazi zion norgehiagokarekin batera bere profesional ibilbidean lortu duen garaipenik garrantzitsuena izango zenura, baina gaurkoan hori gainditu egin du eta Javi Zabalak berriz Sorian Dario menderatu zuen eta honen bestez gaurkoan biak ala biak elkarren aurka izan dira. Zabala zen favorito, gainera uda honetan San Fermin torneoan maila bikaina erakutsi du, Peñaren aurka ere Nafarroarenan jokatutako final horretan irabazteko zorian izan zen, baina gaurkoan orduko hartan bezala ez du 22 hori egiterik izan. Hasieratik oso ongi hasi da Zabala, 9-1 aurreratu da, eta gainera aipagarria izan da oso, batetik tanto luzeak eta gogorra jokatu dituzte, baina Javirentzat albisterik positiboena denak bere aldera erortzen zirela zen. Badakigu Joanes Bakaikoaren aurka jokatzerakoan tantoak oso gogorrak izaten direla, partida oso gogorrak izaten direla beti, baina defensa ikeragarria goren mailakoa erakutsi du Zabalak, bai Zabaletik eusterakoan, txokoan ere, eta gero gainera tantoak amaitu egin ditu, eta horregatik 9-1 aurreratu da. Bakaikoa etzen gaizkiari, Zabalaren meritua izan da dena, baina beste abiadura batean ere bazerabilkien pilota Logroñoko aurrelariak, eta 12-4 aurreratu da lehen etenaldi horretara, eta bazirudien partida jada hautsia zela, Javi oso ongi jokatzen ari zen, Joanes etzen gaizkiari, baina abiaduraz gutxiago zen. Bigarren zatian baina gauzak aldatu egin dira, egin batean. Jada pilotak pixkanaka gastatzen hasi dira, eta hori Joanesentzat komenigarriagoa zen. Bazekielako batetik auspoz gehiago dela Joanes, Javi baino, eta horrek pilotak lasaitzerako momentuan Etxarri Aranazko aurrelariari mesede ingo ziola nabarmena zen. Horregatik 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldira, hor jada Javi hasi da, pilota batzuk galtzen apur bat norgehiagokatik irteten, eta 13 eta 16 aurreratu da Joanes, hor berriro ere iraganeko mamuak etorriko zitzaizkion Javi Zabalari. Javi Zabala esan gabe doa potentzial ikeragarriko pilotaria dela, asko jokatzen du beti, abiadura ikeragarria ematen dio pilotari, baina partidei mentalki eusteko momentuan askotan kosta egiten zaio, eta gaurkoan amaieran hori gertatu zaio, eta zati hori oso garrantzitsua zen, bada hurrengo bi tantoak, bigarren etenaldi luze horretarakoak berak egin ditu, eta hor jada bazirudien bai partida hautsita zegoela, baina 21 eta 17 joan dira, eta hor pilota bat galdu du Javik, Joanesek ez du etxi, Joanesek ere tanto bikainak egin ditu bestela lehen mailan ez dago irabazterik, oso praktiko jokatu du, defentsan beti bezala sendo ibili da, eta bigarren zati horretan batez ere Javi Zabala erabat xeatu egin du, txikitu egin du, fisikoki batez ere, arnaz luzeagokoa da esan dugun bezala Joanes, eta horrek abantaia eman dio nabarmen. Beserie mailan aritu den pilotaria izan da orain arte Joanes, bertan maila handia duela badakigu, lauterdiko San Fermin torneoa ere jokatu izan du behin baino gehiagotan, bideoaren hasieran esan dugu, nola 2016 garren urte, ez 16an oraindik ez zuen debutatu, 2000 eta
emezortzian, debutatu eta handik gutxira Aimar Olaizolari irabazi zion Beasainen 22 eta 16, eta gaur lehen aldiz jokatu du maila nagusian ligaxkako partida eta Javi Zabalari 22 eta 21 gainera markagailua iraulita irabazi dio. Beraz, beste behin ere erakutsi du Joanes Bakaikoak oso pilotaria dela batetik, lehen mailan borrokatu dezakeena, eta berak hasieran EITB-ko mikrofonoei egin dizkien adierazpenetan esan du beretzako hau sari bat zela, oso polita zela ligaxka jokatzea, gaur Javi Zabalaren aurka jokatu eta irabazi egin dio, eta ondorioz datorren astean behar bada bere ibilbideko partidarik berezienetako bat jokatuko du. Jokin Altuna, gaur egun dagoen pilotaririk onenaren eta lauterdian espezialista nagusia denaren aurka jokatuko baitu Etxarri Aranazko aurrelariak Donostian Atano 3. Eta gaurko garaipenaren ostean, gainera, 2 bala izango ditu, Jon Ander Peñaren aurkako partida ere geratuko bailitzaioke oraindik, eta benetan meritu ikeragarrikoa, eta Javi Zabalaren berriz kolpe handia, pentsatzen genuelako behar bada udan emandako aurrera pauso erraldoi horren ostean lortuko zuela lauterdian asentatu eta behintzat finalerdietarako borrokatzea, oraindik ere aukerak baditu noski, baina gaur batez ere partidaren azken zatian fisikoki ez da bat ere fin ibili, mentalki ere partidatik atera dela esango nuke, eta horrek ikeragarri zigortu du, eta aldiz Joanesek berean jarraitu du, langilea da, azken tantora arte, 22. tantora arte jokatu behar izaten da honen aurka, eta benetan partida bikaina, batez ere bigarren zatian Joanesek oso praktiko esan dugun bezala, eta Zabalak asko du hobetzeko. Beraz, datorren astean ikusiko dugu Peñak Zabalaren aurka jokatuko du, Bakaikoak berriz Altunaren aurka, ea zer gertatzen den. Gogoratu, Bakaikoak 22, Zabalak 21, Lekunberrin.